Kulturarloa Euskal Herria irratian. Eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun kulturgintzaren aldizkaria da Kulturarloa. Eusko ikaskuntza instituzio urtetsua, 80. urtea betetzen ari da. Gipuzkoako, Bizkaiako, Arabako eta Nafarroko diputazioek sortua, han urrutian 1918an. Urtetsua eta geroztik bere lana egin du kulturaren arloan, lan egiteko modua ein batian elkarretaratzeak, alegia kongresuak, bilkurak, saioak edota idatzien bitartez, alegia liburuen argitalpenaren bitartez egin izan du. Baina badira urte batzuk, urte desente, teknologia berrien erabileran dabilena. Esanen genuke Eusko ikaskuntzak aurrea hartu diela beste instituzio eta erakunde askori teknologia berrien erabilpen horretan. Aurki 10 urte beteko dira Euskonius martxan jarri zutela. Proba egin dezakezue, egintzazue sare elektronikoan sartuta Euskonius. Komunikazio modu honen balioa aspaldi xamar ohartu ziren eta ez dute hutsik egin. Hoi erakusten dute datuek eta errealitatea. Hain zuzen horixe ezagutu nahi dugu Euskonius zer eskaintzen ari den eta nola. Eusko ikaskuntzako kudeatzaile Jose Mari Belez de Mendizabalekin. Hortaz, Eusko ikaskuntzak nola egin zuen sarrera, nola lehendabiziko urratsak sare elektronikoan, Euskoniusen bitartez, horixe, Jose Mari, lehendabizi azaldu beharko duguna. 1996an hasi ginen lehendabiziko web horriarekin, berehala eman genuen salto, orduko lehendabiziko web horria zen Eusko ikaskuntzarena, berarena, eta gero konturatu ginen, zenbait programak ere eduki behar zutela euren web horri propioa, eta batez ere Eusko ikaskuntzak divulgazioari garrantzia eman nahi ziolako, uste genuen divulgazio horrek behar zuela interneten ere bere lekutxoa, ez da? Hasi ginen modu, ez nuke esango informal, baizik eta nora ezean moduan hasi ginen, izan ere ez genekien oso garbi zer nahi genuen. Eta urte bete edo, alegindu ginen, horako formato bat lortu arte. Konturatu ginen kulturari berari bakarrik eman behar geniola toki, eta Euskonius sortu genuen. Euskonius zientzia eta kulturaren divulgaziorako. Plataforma egokia zen Eusko ikaskuntzak kudeatzen duen eta ekoizten duen jarduerarako, izan ere bai ikerkuntzan zein prestakuntzan ere etengabe sortzen ari gara materialak, eta orduan uste genuen horren bitartez modu divulgatibo batean bide eduki zezakela jarduera horrek, eta hala gertatu da. Nik uste dut 10 urteren buruan eta aurten bete daia 10 urte muga. Orduan esan izan baligute zer lortu behar genuen ziur aski zorotzat hartuko genukean hori esaten zuena. 10 urte belaxe pasatzen dira, baina anatzean gelitu da, oraindik ere bide aurratzeko dago, ez da esan dut sare elektronikoaren barne hortan, hor batetik sartu, baina gero bizitasuna ematea, horri dinamismoa ematea. Zenbaitetan gelditzen direlako, erdi hilik, behin egin eta kitxor behin betiko, zuek hor bai, elikatzen duzue, aldiro, etengabe? Bai, hori lehen esan dut hitza, ezta? Guk etengabe produzitzen dugu. Orduan egunero produzitzen dugu zerbait, bai beken bitartez, bai prestakuntza kursuen bitartez, eta bar.
Eta gero sistema bat ipini behar, edozein agerkariren bizitzan beharrezkoa den bezala, guk ere olako metodologia bat ipini behar genuen, lan metodologia bat, eta orduan egiten duguna da oso simplea, redakzio batzorde bat biltzen gara, astero, batzuetan astean birritan ere, eta orduan planifikatzen dugu guk zer emango duen. Ez bakarrik urrengo asteko zenbakia izan ere, momentu honetan eduki dezakegu jadanik igual 10 bat zenbakia beteta, ezta? Orduan ez nahi dut almazen batekin ere jokatzen dugula, ezta? Noski beti dago olako berrikuntza berezia duen edo berritasun berezia duen albisteren bat edo beste sar dezakeguna ere, baina gainontzekoa nola sinedieko zera edukiak diren, ez daukate gaurkotasunik eta balio dute gaur edo datorren asteako ere. Orduan, horrekin jokatzen dugu nahiko lasai, eta, 8 bat persona biltzen gara eusko ikaskuntzako langileok denok, eta, guk azterketa bat egiten dugu esku artean zer nolako edukiak ditugun, eta horiek mai gainera botatzen ditugu, eta horretatik ataratzen ditugu, aukeratzen ditugu materialak. Egile, zuek, baina hartzaile edo erabiltzaile, nor eta zenbat eta nongoak? Lehen komentatzen nuena, ezta? Nik uste dut zorotzat hartuko genukeela inork esan izan baligu, hilean 120.000 bizitari desberdin edukitzera edo itxiko ginenik 10 urteren buruan. Eta hori da gure zenbaki momentu honetan, 120.000 bizitari desberdin mundu guztitik eusko ikaskuntzaren web horri honetara iristea ez da txantxetako gauza, ez da ere lasai ibiltzeko zifra, izan ere kopuru horrek ekartzen diguna da ardura zorrotzak izateko, gero eta ausartagoak izateko, eta beti mantentzearen alde olako kalidade bat, ez da eskaintzaren kalidadea. 10 urteotan 3 bider aldatu dugu web horriaren diseinua ere, izan ere beti irakurleen esanetara gaude, eta beraien irizpideak eta hartuta orduan egin izan duguna da beti berregokitu uneko beharretara. Zera, gantxo gehien, arrakasta gehien duten ez da atalak edo informazioak edo notizi puntualak edo gogoek, zer? Ez, garbi dago punturik garrantzitsuena edo gehien irakurtzena elkarrezketa da. Guk beti asteroa ataratzen dugu elkarrezketa bat, eta horixe da gehien irakurtzen dena. Estilo, agian arinagoa delako, eta irakurleagorentzat erresagoa delako. Baina gero, gertatzen dena da, eta hori da gure balio erantzia, gero eduki guztiak gelditzen dira datu base batean, eta aldian, eta guk estadistikak jarraitzen ditugu, egunero ikusten dugu nola badiren gai batzuk poliki gehien irakurtzen direnak, ezta? Eta horiek dira nolabait gure euskal kulturaren izanarekin zer ikusirik dutenak. Hizkuntzaren inguruko gaiak asko irakurtzen dira ere gezurra badirudien arren medikuntzari buruzkoak, naturzientziari buruzkoak, biologiari buruzkoak, eta nahiz eta euskal kulturarekin zuzenean zer ikusirik ez izan, ezta? Baina, hemengo jenteak idatzitako gaiak direla. Euskonius izenetik beretik nola hartzen den, esan nahi zut hor nasketa euskal sustraieko news inglesezko hitza, presentazio moduko bada, hor ez da zer diskutatzen, euskara, inglesa, teknologia berriak. Kontua da, honek mentalidadean berian edo, mentalidadean txokia ere ez dute duen planteatzen. Eusko ikaskuntza, ez da instituzio batek esan dezake venerablia iaia, eta ohituta paperen artean, edo eta liburuak egiten ez ere, paperaren lotura horretatik, eta jauzi hau egitea, eta
hor, ez da, olako zarik, sentitu duzu, retxazorik, egokitze prozesua naturala joan da? Hombre, esaten dudanean 120.000 bisitari ditugula, jadanei pentsatu behar da, hori ezinezkoa dela Euskal Herrikoak izanik. Orduan, gure irakurlego zabalena kanpotarra da. Kanpotarra da. Horiek ez dakite, horietako askok eta askok ez dakite euskal ikaskuntza zer den ere, izan ere, irakurle asko eta asko, euneko igual 50 batean, zuzenean sartzen dira Googleetik. Datoz hain zuzen informazioaren bila. Beraiek ez dakite zeinek daukan informazio hori. Bakarrik nahi dute puntu hau euskal kulturari buruz, edo euskarari buruz, edo antropologiari buruz, edo Bask Beret edo txapelari buruz, eta horrean beraiek Googleen markatzen dute Bask Beret eta bum, ekartzen dute, edo Googleek edo Yahoo edo beste bilatzaile batek ekartzen ditu gurera, ezta. Orduan, horiek ez dakite zer den. Orduan, guri bostajola irakurlegoak zer nolako irizpideak duen gurekiko. Guk nahi duguna da 120.000 horiek eta gure erronka datorren urterako 200.000 iristira da, eta horretan ari gara, 200.000 horiek gurekin gustura egotea da. Eta horixe da... Ni berda galdeiten izun euskal ikaskuntzako, ez dakit bazkide, tradizionalago, edo, kulturaren ikuspegi, klasikoago, edo dutenen aldetik eta hortxokerik ez duten gertatu, edo... Hori, esango nuke ere, Mikel, esango nuke hori ere, gezurra badirudi ere, gure bataz besteko adina, bazkidegoaren bataz besteko adina, 42 urte tartean dagoela. Orduan, 42 urteko adin bataz besteko hori, zahartzat jotzen baldin bada, zaharra garela pentsatu beharko dugu. Hori ere, gainetik kendu behar dugun, poliki kendu behar dugun aurreiritzi bada. Euskal ikaskuntza, zorionez, momentu honetan, 300 bazkide gazte ditu, hau da, 30 urte baino beragokoak, eta horiek dira gure erronka nagusia. Sustituzio bada, sare elektronikoren erabilera paperezko eustarri soporte hoien ordezkotza da edo komplementaridade edo... Duela 2 hilabete atara dugu atejoka. Atejoka da gure agerkari bat paperezkoa, konturatu garelako gauza bat. Badirela, berriz ere esango dut, 200.000 bisitari, edo 120 parkatu, 200 da gure erronka. 120.000 datozenak, dakitenak zer daukagun interneten, baino badira agian 7.000, 8.000, Euskal Herri honetan, internet normalean erabiltzen ez dutenak, hori ezagutzen ez dutenak. Orduan, beraien gana ere iritsi ahal izateko, atara dugu atejoka, paperezko agerkari berri bat, nun bertan interneten aurki daitekeen guztiaren laburpena egiten dugun, eta horren bitartez zirikatu nahi dugun nolabait. Internet erabiltzen ez duen persona hori, hain zuzen, joan dadin, ikusi dezan zer daukan interneten, eta horretan aberastuta gerta dadin. Horrek zer esan nahi du? Noski dudarik gabe tartekatu behar dugula, osagarri bat bezala konsideratzen ditugu biak. Baina dudarik gabe euskal ikaskuntzak momentu honetan agerkari digitalitan dauka ipinita bere erronka nagusia. Eta, horietan, noski, nik ez dut esan ardela ere, eta ez bakarrik informazioatzia entzun ikusteko ere, zerbait ere, topalditeke? Bai, entzun, ikusi, azken finean hori dira gaur eguneko zera, ezta, digital horietan, edo hoiekin horien bitartez, irabazi dezakegun lasterketa hortxe dagoelako. Zorionez, eta Euskal Herria irratia horietako bada, momentu honetan, Euskal Herrian 7 irratirekin ari gara lanean, lankidetzan, eta horrek laguntzen digu ez bakarrik zuzeneko
publiko batera iristeko, kasu honetan bezala, Iruñerrira iristen gara, baita ere Gasteizen iristen gara Gipuzkoa osoan, iristen gara Bizkaia osoan, eta bar, baina baita ere, gero, Eusko Newsen lehendabiziko momentutik ipintzen dugula hori interneten, eta mezu horiek, tertulia horiek, elkarrizketa horiek, hau da, irratian sortutako guzti horiek, entzungai daude hain zuzen edozein momentutan, edozein tokitan munduan. Eta orain hasi dugu, edo hasi gara berriz ere bideo gintzen, eta horretan ere telebistarako eta produzio berezi bat egiten edo sortzen ari gara. Multimedia. Eusko Newsek 10 urte eta honek ere mugarri fetxa zehatz bat bado, urte muga ospatzeko. Jende aurreko ekitaldi bat hurrengo astean, azaroaren 4an zein behar duzu. Bai, 2008an 10. urte muga dela eta, ni neronek 13 personarekin egindako elkarrizketa bereziak publikatzen ari gara, eta, beraien baimenarekin, azkenien bildu egin ditugu elkarrizketa horiek liburu batean, Badok 13 izeneko liburu batean, eta, personaje horiek nik uste dut aberastu indutela nolabait aurtengo eskaintza ere, eta nolabait gure irakurle eta gure bazkide eta gure lagun guztiei opari gisa atara dugu liburuzkago, eta banatuko dugu zerien, azaroak 4an Donostian egingo dugun ekitaldi batean. Jose Mari Belez de Mendizabal izan dugu gurekin. Eusko Newsek 10 urte beteko baititu. Hilaren 4an, azaroren 4an Donostian ekitaldia. 10 urte hortaz sare elektronikoa baliatuz euskal kulturaren berri mundu osora, mundu zabalera iritseraziz. Horrela ezagutu dugu hemen kultur arloan Euskal Herria irratian. Eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun kulturgintzaren saioan, gaur hain zuzen Eusko ikaskuntzak duen zerbitzu hau Eusko Newsena ezagutu dugu. Eusko ikaskuntza, jakitez.